Behin batean, gaztelu txiki batean, printzesa bat bizi zen. Printzesa Talia deitzen zen, eta ez zuen esanairik ez ahizparik. Bere aita Jose deitzen zen, eta bere ama Nieves. Egun batean, printzesa basora joan zen. Erreka txiki bat aurkitu zuen, eta igel txiki berde bat ikusi zuen. Igelak musutxo bat ematen baziola galdetu zion, eta printzesa hankaz gora jauzi zen. Ta minutu batzuk pasatu eta gero, printzesa berriro esnatu zen, eta azkenean musutxo bat eman zion igelari, eta igela printze eder batean bihurtu zen. Handik egun batzuk pasata gero, printzesa eta printzea ezkondu egin ziren, eta 3 ume eduki zituzten, Xabi, Leti eta Jon. Ipuina, Lurra eta Rabikun. Idazlea Claudio, 3. maila. Lurra eta Rabikun elkar bizi ziren. Rabikun oso txikia zen eta Lurra oso handia zen, baina Saturnok beti zegoen burla egiten eta besteak barre egiten. Horregatik Lurra eta Rabikun plan bat egin zuten, Saturnok bere sendagaia jateko, eta hori egin zuten. Lehengo gauzak prestatu zituzten. Azkenean, Saturnoren ipurdia sua hartu zuen. Lurra, Rabikun eta Saturnok barkatu egin ziren. Lurra eta Rabikun pozik bizi ziren. Ipuina, Rosi gaixorik dago. Idazlea Desire, 3. maila. Bazen behin txoritxo baten etxean bi txori. Rosi eta Txuri deitzen ziren. Egun batean Rosi gaixorik ipini zen, eta ez zuen pio-piorik egiten, pipipio baizik. Eguna joan egunak etorri, Rosi tartamutua bihurtu zela konturatu zen, eta medikuarengana joan zen, ea tartamutuarena sendatzen bazion. Medikuak esan zion baietz, baina jarabe bat edan behar zuela. Azkenean hartu zuen eta Rosi txoritxoa sendatu zen. Ipuina, Gamusinoen bila. Idazlea Garasi, 3. maila. Herri txiki batean, urbanizazio batean, jende gutxi bizi zen. Gizon batek gamusinoen historia kontatu zien umeei. Gamusinoak horrelakoak dira esan zuen gizonak. Zabalak begi bakarra daukate eta gainera argia dute sudurrean. Egun horretan, gizonak pentsatu zuen Halloween egunean gamusinoen bila joatea umeekin. Eta ume batek gamusino bat aurkitu zuen. Oso txikia zen. Umeek gamusinoa hartu zuten eta berarekin eskutaketara jolastu zuten eta gamusinoa oso txikia zen ez zuten harrapatzen. Jolastu zutenean, gamusinoa triste geratu zen, bere familia ez zegoelako. Eta orduan gamusinoak ihes egin zuen. Umea bere gelara joan zenean ez zegoen gamusinoa eta pentsatu zuen bere familiarekin joan zela. Eta gauero gamusinoa umeei bisita egitera joaten zen. Neska eta bere mototza. Idazlea Garoa, 3. maila. Bazen behin Ane izeneko neska bat. Ane ile luzea zeukan, bere ama beti esaten zion. Ane, mototz bat ipini, eta berak ez zuen ipini nahi. Egun batean, berak pentsatu zuen mototz bat ipintzea, eta bere amak zoriondu zuen. Eta handik aurrera, Anek bere hilean mototza eramaten zuen beti, eta lo egiterakoan ere bai.